hemen txabolak egiten ditugu eta batzuetan zaliak eta hauntzak egoten dira. ¡Vamos, Shimon! ¡Jesús! Hau gorrotxote bitik pasatzen den erreka da. Hemen udan bainatzen gara. Ikuskailuak harrapatzen ditugu, angiak ikusten ditugu, amuarriak ikusten ditugu eta harri handietatik saltatzen gara. Kompetitzera zeinak egiten dituen harriekin salto gehien? Venga, bai! Txoi! Guau, ze hon! Hau erra da. Wow! Hau ogia. Flipas! Honekin bai. Txoi nez ez. Ze hon! Ba, Nera rituala, venga, a ver. Mira! Tresna! Bi. Ui!